eta kezka hundik emonzotzan. Nafarroako antzo lehenak hartze zibalde junguerako terra. Mairuek irabazletzat zeuken eren burua, baina gudarik soket zeban luzaruan irauneren pozak. Izen be, antzu olarrak bidean zidan ordurako. Batzuk hile eta bestiak mendian hartu erdiza postuta lagazeren mairu taldia. Horia, Euskal Herrixaren dako, eta aintza antzu olaren dako. Ondoren, badinkelako brukan kristauei harrapatutako banderak eskuratu zituen. Eta herri horturiak edo tradizioak dinoan ez, tipiko pizemen balkoian eta plaza erdixan dauzkazue. Gogoan izan baita, aberrisa sinismenaren maitasunak, eta beti daniko askatasun egarrisak bultzatu eta erakin zitola orduko antzu olarrak. Burukaldi horretan parte hartzera guk berrisa arriskuan sentitzen dugunean, aurrein bihar gaula gogoratzen tosku gertaera honen. Euskal Herrixaren dako, eta aintza antzu olaren dako. Horia berrixa berri zapalduko ez dozunan, izen ondoskuntzun bezala geupe. Gure herrixan izaia eta nortasuna defenditzen, dogun bezala sezeuona bez dogula zapalduko zireiten dozun. Soldaduok, baleutean hildako, danen eriotzak gogoratu bihar ditugu, eta aldiberia gure herrixen arteko adiskidetasunaren seinale, gure armak zutu esku. Horia, Euskal Herrixaren dako, eta aintza antzu olaren dako.